Astebete falta da liga hasteko eta Realak jada egin ditu bere lehenengo bi fitxaketak, baina oraindik merkatua ixteko aste batzuk falta dira, lan asko dago egiteko aurretik, bai fitxaketetan eta bai irteeretan, Markel. Etortzekotan zelai erdiko jokalari bat dirudi etorriko dela, baina irterako arrapala horretan jokalari asko ditugu. Gaurkoan, aste honetako, nobedadi edo gaurkotasunekin gatoz, eta, zenbait gauza interesante dazkau. Bai, irteren zurrumurru nahiko atera dira, baita Bai. ere fitxaketen berri batzuk, eta lehengoa eta garrantzitsuena agian, Eki Fernandezen fitxaketa guztiz baztertuta geratu dela. Saudi Arabiako talde honek gehiegi eskatzen zuen, diru gehiegi, eta Realak, eseskoa eman zion, hemen ere bi bertzio daude, beraien bertzioa eta Realaren bertzioa, Notiziaz de Gipuzkoak argitaratu zuen moduan, baina 30 milioira hurbiltzen zen zifra horrek, Realari ez zion grazia handirik egin, eta orduan eseskoa eman dute. Claro, zalantza, hogei milioi, hogeita bi milioi jartziaren zan, ez? Me asko intxe bertan, hogeita bar milioi jokalari batengatik, nik uste gehiagi dala. Claro, geixegi edo gitxiegi izan daiteke, ikuspuntua begirauta, ez? Baina, zuek jakiteko, aurreko urtean Boca Juniorsetik Arabia Saudira junzan emesortzi koma zazpi milioien gatik, eta ointxe bertan hogeita mara eskatzen dute. Hau da, 12 milioi geixo, eta, Arabia Saudiko zifrak oso onak itxen. Bai, eta Realak ez du inoiz horrelako inbertziorik egin, handiena sadik izan da, eta orain beste izen bat ateratzen da hemen alternatiba moduan, kanalean jada aipatu duguna, Antonio Blanco. Beste jokalari profil bat da, jada esperientzia daukan Europan eta Ligan batez ere, Alabesetik etorriko zen, eta fitxaketa hau merkeagoa izango zen, ez? Beste fitxaketa mota bat izango zen, saletuen artean ez du grazia handirik egin ere ez, nik uste dut jokalaria bila dela, trebea dela eta denboraldi onak egin dituela, baina agian ez da orain momentuan realeko saletuok ikusi nahi duguna, ez? Taldean, ze horretarako zubietako jokalariak gaude. Hori da ointxe patozun, Turrientes, Zakarian daukagu hortik, Marin daukagu hortik, osea, postu hori kubritu dezaketen zenbait jokalari ditugu, fitxaketa top bat ez baldin badatortzen. Orduan, Mm, inbertsioa txikixe izango litzateke, hori gisa da, baina nik behintzat ez dut ikusten Antonio Blanco realera etortzen. bai, eta orain irteratara pasatu behar gara, ze orain momentuan realak 30 jokalari ditu zubietan entrenatzen, zubietan lanean Sergio Franciscorekin, eta astebete geratzen da ligazteko, 25 fitxa daude bakarrik, lan asko geratzen da aurretik egiteko, hemen 6 zazpi jokalari irten egin behar dira, eta oraindik realak jokalari bakarra saldu du Jonander Olasagasti. Orduan nahi baduzu atetik hasiko gara, ze Unai Marrero eta Alex Remiroren izenak atera dira azken egunetan. Hori da, alde batetik Alex Remirorekin Aston Villa eta Newcastle bere atzetik jundira, oferta bat jarri dute mai gainean, baina Realak ez esko eman du. Baten bate ipatu du, 70 milioiko klausula hori zala, baina nik uste dut, hori zurrumuru bat izango dala, segurun hau Realak 70 milioi mai gainean ikusi eskero, pentsatu gabe, saldu ingo zuala, ez? Bai, Eta bai, gero eta ondo bestetik, eginda, eta gero bestetik, Marreroren kontua. Kasu honetan Levante ere Realian bigarren aldiz arrantzatu nahi du, ez? Kasu honetan utzipen batekin. Eta claro, ikusi genuen aurreko denboraldian Marreroren maila azintzala asko, ez? Eta claro, ointxe zeitzen dozu. Utzi Levantera eta Fraga lehenengo taldera bidali eta Sanserekin arana bakarrik utzi. Claro, hor ere. Hmm. Hemen eztabaida interesgarria dago, ze alde batetik Remirori 2 urte geratzen zaizkio kontratukoak, orduan, oferta on bat helduta, hau da, ona nahi dut esan, 25 milioi, 30 Bai, milioi ingurukoa, atezain batentzat asko dela, bai. Horrelako oferta bat helduta, saltzea, eta berarengatik diru asko ateratzea, eta hor, Unai Marrero lehen atezain moduan izatea, edo bestea da, Remirok gelditzea erabakitzen badu, errespetagarria da, Realak ere nik uste dut konfiantza osoa duela berarengan, eta Marrero hori, denboraldi bat eman lehengo mailako talde baten minutuak izateko, eta gero zuk esan duzuna hor, benetako marroia kakotxta artean Sanserentzat da, ze bi atezainetako bat igo egin beharko zen, edo bestela merkatura joan. Hori da, nik uste aurten presiorik gabe, Europarik gabe, Marrero kopa jolasteko aukera dala, ez? Ezin hobia, presiorik gabe, osea, ez da hau
inongo fokorik bere gainean eta etorkizunerako prestatzia poliki-poliki. Gero, defentsetan sartuz, hemen bai, ezkerraldian marroia dau, baina eskuinaldian lehenengo marroia are gehiago handixagoa da. Ze, Traorek Paris FC-tik 3,5 milioiko oferta jaso du, eta, bazirudien taldeen arteko harremana ona zala, baina jokalaria Donostian geratzia erabakitu du. Bai, nik uste dut oso gustora dagoela eta Bai, bere kontratua amaitu nahi duela. Gaina, hemen Realak ez dut esango gaizki egin zuela, baina jokalari hau berritu egin zuen. Orduan, orain saldu nahi baduzu, jokalariak munduko mm, arrazoi guztia ditu bai, geratu nahi izateko, ez? bere erabakia Orduan, izango da hori da. hori da, alde batetik hor eskuinan marroia dago ze aranburu da berez amaikakoan egongo dena, eta gero Ruperez ere ikusten ari gara oso ondo ari dela jokatzen, eta gero hirugarren izen bat daukagu hor aulkian eserita, Álvaro Odriozola. Álvaro Odriozolak beste 4 urteko kontratua dauka, ez du jokatuko, Sergio Franciscok jada, bidali du mezua, ez? Ez Bai, alde duela batera berarekin utzi du ja, kontatzen, hori da. eta hor marroia dago, eta gero eskerraldean ere bai, ze azkenean Sergio Gómez lateral postuan ikusten badugu, beste bi geratzen dira, haien nik uste dut ordezkoa izango dela, Bai. eta Javi Lopezekin zer, ze ofertak izan ditu. Hori da, alde batetik eskuin lateralakin amaitzeko, nik uste bi kasuetan, Traore jun edo ez, aukera dakagoela jolasteko ez, ze alde batetik aldugu euki Aranburu eta Traore bere ordezko eta Ruperezek bigarren mailan dana jolastia, eta bestetik, Ruperez poliki-poliki lehenengo taldeko dinamika horretan sartzea ez. Orduan, hori alde batetik, gero bestetik, esker laterarian, klaro, haien eta Javi Lopez ikusita, nik uste proiektu handixagoa duela Javi Lopezek azteko, batez ere, gaztiagoa dalako, eta bestetik, bere bertxorik onena ez dugulako ikusi. Orduan, Sergio Gómez lateral bezala ikusiko dugula ikusita, nik uste utzipen bat Javi Lopezentzat oso ona izango litzatekela. Bai, gainera, ofertak izan dituen bakarri izan da, Elche atzetik zegoela esan zuten orain dela egun batzuk, Ajaxen izena ere atera zen, baina zailagoa ikusten dut, eta Bai. hor gazteagoa da eta logikoagoa da utzipen bat, ez? Gainera lehengo urtean, errendimendu hori ez duelako eman. Zelaier dira pasatzen bagara, hemen ere marroia dago, ze overbookina dago, egia esan, oraindik profil fisiko hori falta da, eta nik uste dut Realak fitxatuko duena, baina jokalari gehiegi daude, eta hemen orain arte ikusi ez duguna, eta esango genukena inkognita handiena dela, Zakarian da. Zakarianekin zerbait gertatzen da, eta ez dakigu zer den. Bi hiru aste egon da kanpoan virus batengatik eta badirudi orain bueltatu da entrenatzera, baina bakarrik dago entrenatzen, tono fisiko pixkat hartu arte. Claro, bola hau handitu eta handitzen bada, zengo dugu. Igual saltzeko arrapala horretan sartu behar dugu, Zakarian ere, ez? Saldu ez dakit, baina utzita ateratzea ez dut ikusten gaizki, ez? Hor nik uste dut postua jokatzen duten bi jokalariak Goti eta Zakarian direla. Bai. Eta orain momentuan gehiago ikusi dugu Goti, denboraldi ona egin du Sansen, minutuekin ikusi dugu aurre denboraldi honetan, eta Sergio Francisco ezagutzen du. Orduan ez dakit zer gertatuko den, baina bi horren artean nik uste dut postu bat dagoela. Eta gero, azkeneko marrara pasatzen magara, erasoko lerrora, hor izen batzu daude, eta hemen ere, mugimenduak egongo dira, bai ala bai. Ze jokalari gehiegi daude, alde batetik, Bekerren izena daukagu, Arabia Saudiko oferta hori dauka mai gainean, eta nik uste dut, edo joan egingo dela hemendik gutxira, edo, merkatu amaieran. Hori da, eta ez baldin bada udan, negua ere hor daukau, ez? Baina bai, Bekeren kasuan ikusten ari gera ez duela lekurik, gisa da Japoneko tur horretara juntzala, Pauren kontra 20 minututxo jokatu zitxun, baina nik uste Sergio Franciscoren planetan ez da hola. Gero bestetik, gure Umar Sadik, kasu honetan Elchen eta Valentzian ofertak ditzu mai gainean, lehenengo oferta Elchena, gisa da ez da oso atraktiboa ez, baina Valentziana bai, beste lagapen bat eskatzen dute, eta kasu honetan bere fitxaren parte, eta lagapenengatik beste zertxo bait jartzen. Orduan, Valentziaren eta Sadiken arteko harremana ona da, nik uste jokalaria, eroso sentitu dala han, ez? Bai entrenatzaiekin eta bai zaletuekin, orduan, Realarentzat eta Sadikentzat, irten bide ona da.
Bai, arrazoi guztia, nik uste dut irtera logikoena dela eta helmuga logikoena, ez? Valentzia. Azkenean, 7-8 gol sartzen baditu aurten, Bai, agian hurrengo urtean salmenta aldortzen duzu, ez dut esango berreskuratuko duzunik 150 ere ez, baina ez. behintzat diru zertxo bat aterako duzu berarengatik eta bera ere gustora egongo da Valentzian, ez? Eta, bueno, azkeneko izena, eta hau ja deskartetzat ematen du euneko eunean, Carlos Fernández da. Carlos Fernándezek ez du lortu oraindik Realetik irtetea eta oferta on bat izatea mai gainean, baina oraindik zubietan ari da lanean, eta egunak murrizten doaz liga hasi baino lehen. Bai, aurre denboraldiko lehenengo astietan, aipatu zuan medioen aurrian, ikusi genuen Carlos horretara gerturatu nahi duala, ez? Baina badirudi ez dala berdina izatera bueltatuko. Kadizeko denboraldia oso txarra izan da, oso kaskarra, ez du asko jokatu eta zifra oso bai, txarrak egin ditu, eta Sergio Franciscoren planetan ez dau. Orduan, badirudi, Oiarzabal, hor dau, gero horri Oskarson entxufauta dakago uneko unian, osea, eta gero atzetik harrikaburu dago, ez dago lekurik. Bai, Realak horixe baliatu behar du, eta orduan Bretosek lan handia dauka hemendik aurrera, zen ikusten dut Sergio Franciscok ondo egin duen gauza Bai, bat izan da, lehenengo momentutik ez dakit komunikatzea, baina behintzat mesua bidaltzea bai, zeintzuk izango diren kontatuko ez duten jokalariak, ez? Orduan, adi egongo gara, zen ikuste dut urrengo egunetan, benetan, mugimenduak egongo bai. direla, batez ere irterakoak. Hori da, larun batean bi partida eukiko ditugu, Bournemouthen kontra, bat goizian eta beste bat arratsaldean. Orduan, ikusiko dugu benetan ze eskema erabiltzen duan Sergio Franciscok, eta baitxare ze jokalari, ze azkenengo partietan ikusten ari gera, zinbait jokalari alde batera uzten ari dela. Osea, que hori, zehose gehiago Hori nahi da. zu gehitzu, Ez, Gedesen debuta ikusiko dugula eta baita ere txaletatzarrena, eta bai, zuk aipatu duzu moduan, garrantzitsua izango da ikusteko benetan sei jokalarik ez duten jokatuko, ze agian horrek pista gehiago ematen dizkigu. hori da.